Gaur oso egun berezia da Getxorentzat eta udalerriko emakume guztiontzat. Hemen elkartu gara Gurari etxea, Getxoko emakumeen etxea, inauguratzeko azkenik martxan jartzen den proiektu kolektibo hau ospatzeko. Ez da eraikin bat edo areto multzo bat bakarrik. Sinbolo bat da. Gure indarraren, antolatzeko dugun gaitasunaren eta berdintasun erreal eta eraginkorra lortzeko aurrera egiteko dugun borondatearen sinboloa da. Lorpen handi baten aurrean gaude. Inaugurazio honek suposatzen baitu emakumeen eskaera bati erantzutea. Emakumeek euren leku propioa, euren gela propioa edukitzeko eskaerari erantzutea. Eta suposatzen du baita ere herri honetako hainbat emakumeen talde lanaren emaitza. Zorionak, benetan, Gurari sortzeko prozesuan parte hartu duzuen emakume guztiei. Gure amaren mazala bangara, zergainetiko inuzira oka. Gure amaren zenpotro. Prozesu ederra izan da. Ahots eta begirada ezberdinez betea etxe hau guztiontzat eraikitzeko helburuarekin bat eginda. Gertaeren errepikapenaren Gure derecho oso handi bat. Jarri dezagun eta jarrai dezagun elkarrekin lanean energiaz, sormenez eta ausardiaz. Beraz, ongi etorriak guztiei Gurari etxera, ongi etorriak zuon etxera. Eskerrik asko guztiei.